Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri Gamerauntzia irratsaioko 17. Sasoi honetako 17. kapitulora, ontxe galdetzen ibili ez, pixkat ikusten, ja zenbagarrena, eta astero egiten dugunetik, ikusten da, ez, saioko puru haue asko azten dela, normalan bezala. Eta, bueno, bakizuen bezala, naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten den saioa da, eta bideojokoen inguruko berriak, albisteak, analiziak danetik lantzen dugu hemen. Ostegunetan, seitxerdietan, Twitchen izatenga, eta astearte eta larun batetan, naiz irratian FM-an, bai, gaueko 12etan. Eta, honekin, bideojokuen munduan egon dien azkenengo albisteak errepasatuko ditugu, eta hortarako daren erekin aritzo Odriozola eta Lander Unzueta. Haupa, mutiak. Atzaldeon. Atzaldeon, haupa, bai. Goguakin. Bai. Bai, gogagaz. Bueno, azteko lehenik eta behin albistetan sartuko ba, atzo egon zan ekitaldi berri bat, eta ondo baderitzozue, aukerengo. Horia. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, atzo gabaz, ez? Otsaileko Nintendo Directan ordu izan. Beti urtero etxen dabe egun honetan, ez? Nintendokoak aurkezpentsua. Eta, hoize jarraitzeko asmoak egin duen, ez? Euren asmoa zan, zuzeneko honetan 2023ko lehen seiekoko tituluak ezagutzera moti, ez? Orduen udara arte kaleratuko izenak gehitzen bat. Asko jota ustailera arteko jokuek ziren, ez? Batzuk iragarrien bizan, beste batzuk ja aurkeztutu egon ziren aurretik, eta horren trailerak ikusi gendu zen. Eta, egiz esan egon ustekabeko oso handirik, egon zirenak gitxi gora espero gendu zen, edo ja aspalditzik ez, egon dire zorromuroko horren inguruen. Baina handabe, ez da, ez usteko txikitsuek egon ziren, eta gauza interesgarri zebe bai, ez? Orduan, besteri parik, guazen atxokoak ezagutzera, ez? Lehenengo eta behin, jasiko gara, apurbete gabeko izarrandiz izen zanagaz, espero gendune bai beste bat, baina sorpresiz izan. Metroid Prime, ezagune honen birmasterizazioa, remastered iragarri bien, eta aldi berien kaleratu indabe, bai, ez da? Bertan momentuen zan bien ja digitalien erosteko aukeri egongo dela. Eta horretaz aparte, fizikoan martxoak 3 kaleratuko da bai. Birmasterizazioa da, baina izan ikusi dugune gaitxik izan remake bat emoten dugu. Pio aldatu da, bez? Astakeri bada, ez? Modeloak, argiztapena, ez? Testurak, kontrolak agintiek danak aldatu da, bez? Orduen, ikusten da, ez? Lan potente indabela retro studiosekoak, eta merezi dugu, ez? Barriro bueltetie klasiko honetara. Segiz izan, joku originala besta horren txarto esarkitu, gaur egun berezmina egon eta ondo ikusten da, baina asko eskertzen da, ez? Hartu da lan hau, eta zorakeri be da. Ganera gozatxu barri zedekos bai, badibidez jokuko, pertsona izen txarran modeloak ikusteko, olako editoretxu bedeko hor, eta eskertzen dizen gozatxuk orduan salientzat. Nik azikerie probe dut, lehenengo minitxu gitxizek, eta egiz izan asko guztiazte indabezan aldaketak, ez? Atxo trailerra ikusten nebanien nintzen horren pozik geratu, ikusten nebazan adibidez Samusen armadurie, olako seider rarraro batzuk egiten bazen, ez? Ezan horren metalikoa, eta jaten horren beste guztetan, apuro boro hau esan formie, baina horik endute ja gauzek ikusten, ostras, asko guzteazte, eta pasada bat, moten dugu Switcheko, atal grafiko aldetik, Switcheko jokurek potentiretariko dela, orduen, asko da usateko horre. Niko originala badaukat zuko emendatuta, baina ez ibili. Eta, ez dakit, esan dabe, aldaketa asko, ez? Hasieran etxe banen boten, baina gero aldaketa asko. Eta, egia esan, Ibaik pasada bideo bat, ez? Eta, ziren exactamente, estena igualak berriro eginda, ez? Hori bai, kestonetako bat grafikoa asko betuta, eta hola, baina ez da asko aldatu, ez? Claro, azkenien remastero bada, ez? Ez da remakea, ez da behin joku zerotik modelo grafiko barriz egazko desberdinera bilitzen, joku bera bardine da berez, baina da bena, horiz, modeloak eta pilo aldatu da bez, gauza batzutan adibidez, lehenengo etxain nagusitzen pilo egertzen da, ez? Modelo guztiz barrizeala, gero efektuek eta ikusten da, bezberdine dizela, argiztapena komente dutena. Horren bai, joku bera bardine da, sastau besterik, jolastu eta dana
antzera nengo duzu, kontrol barrezek dute, baina bestela, beste anago etxibera aldatu dabe, hor guza potentik inda bez. Nik hor ikusi A ber, bideo bat, esan. Samusek disparatzen duenean ilunpean, bere arpegian reflejoa ikusten dela kristalean. Ikusi zu? Hori originalien me pasatzen bai. oso zainut egotezan. Bai, originalien olako efektotxuk hasi biziren asko, adibidez komente duzunez, olako islatxo ikusten dela kristalien, basoa zen adibidez hotxa edo aizi dago leku batetik bai boriz, da, busti itxinako bizora, orduen. Horrego esan zainut egote ziren. Hemen efektuak aldatu inda bez apurtzuet ikusi dutena gaitxik, ez da, igual horren esagerau edo, lehen gehi zauetzen bien. Baina, balan dabe ondo ikusten da. Bai, beti ez, Metroid nik gutxi probatu dut, baina egia da fusionen eta ibilitza ikusten duzu oso zainduta dagoela, esan duzula, detaileak, eta jokua asko evoluzionatzen dela jokuan barruan bertan. Asko, osea, ikusten duzu, ez da egon behar grindeatzen denbora pilo bat, ez, segitzuan hasten za habilidadiak eta aldatzen, eta lortzen eta hori dana, eta azkenean, karo, hori ez da, hori oso ondo sartzen da, ez? Ez da atzian geratzen. Pentsatzen da, remake bat, remaster bat egin da nahiko dela, ez? Azkenean, ez dautu eskatzen mekanikak aldatzea. Ez. Azkenien, oinarri hori Metroidena beti zen daulako, ez? Ba, deko zure mapatxue, hasik eran gela egitzi batutera heldu zeinke, baina, bueno, abilizizek lortzen, ba, zabaltzen zoaz mapa hori, eta gero zetaleko izotara heltzen. Orduen, hori, oinarritxu hori ondo mantentu da gaur egon bebai, eta zutin esune, ez? Ez gozamen utxe da, nire iritsi pertsonala da, historiko jokurik honetariko da, Metroid Prime, saga barruen jokurik honena dela esango neke. Eta merezi duan barriro bueltetiek, ez dugukin barriro jolasteko modurik kontsola modernotan, orduen. Ze prezio hauka, Lander? 40 eurotara estrene da bera. Ez dara, bapes merkia, baina lan da ben Nintendo izen da 60 Bai, hori hortan pentseko dugu. Baina ez. Osea, nik uste dala joku bet asko merezi da bena, esan duten agaitxik, ez? Oso joku hona da, baina pasain dire bai 40 euro horrekaz, ez? Ez dakitzen da, fizikoan zenbatera kaleratuko da, ben? Suposatxe bat 60 izango izela, 60 euskalo. Igual edizio bereziren bat potentiatako dabe, edo? A ber, 60 balimada soik kartutxoa eta ja, pixea lapurreta da, barkatu zate baina. Bueno, jendea pagatzen du bitartean, Nintendo agustu egiten nahi. Hori da, Skyrim. Hori. Jendea pagatzen da bitartean, bitxo. Baina, ez egia da, a ber, kiston juegazo baldin bada, ez? Zuk esatu gero egia da, netzate Metroidek eukitza komponente hori bidekoa eta irudekoa, ez? Azkenean, nire ustez izango zen, bideko Metroid onena eta irudeko... Bai, aldaketan nabarmena dauz, ez jokarretu zunien, baina egize da ondo retro kondo eruan bala, ez? Bari, bidetik irutara, ondo mantendu ban jokarretu zunez, bere oinarri guztizek. Eta hori da azken batien basaliek eskartzen dabela, ez? Danak esaten bien, 2002 zen, ez? Estrena horretik, ez da belortuko, tiro joku beti izango da, beste da, ez? Osa, Metroid bat da, tal cual. Penie da hori, bata da bela bakarrik lehenengo jokue. Askok espero bien trilogize, Metroid Primeen trilogize urtengo zala osorik. Zazken batien, Wiirako ikusi gendun remaster moduko bat, GameCubeetik Wiira, basala ez, pantalla zabalantzako euskarriz ikutzen ban, hori, Wii moutegaz ez, Wiiko agintik jolasteko aukerari moten dutxun. Horren, basan remaster moduko bat, aldaketan triparik, baina kontu esan, karo, batzen dutxu esan 3 jokuek, eta 3garna oso barrez izan gara hartarako, 60 euro gaitxik. Eta oin eitzi hauze, lehenengo joku gaz bakarrik, min apurre bai izen dugu, ez? Bai, eta hori, ez? Azkenean boltzikora gero eta zailagoa da, jokuak aukeratzea eta erabakitzea zer osita zer ez. Eta batez behikutzen da benean nostalgia. Hori ze da. Bueno, apurre komenteta ez, nostalgizen eta presizoan kontuek urrengo jokuetara paseko gara. Ze hau bedanok espero gendun, ja zurrumurru pila egon dire aspalditzik, baina Game Boyko eta Game Boy Advanceko jokuek heldu dire Switchera, emulatzaile bidez, ez da, beste NESeko, SNESeko edo Nintendo 64ko jokuen moduen, funtzionamendu barrinedekie. Ja, gaur bertan jazten ere joku batzuk, Game Boyko aldetik deko adibidez Super Mario Land 2, Tetris, Link's Awakening, eta Game Boy Advancen aldetik, Zelda Miniscap, WarioWare, Mario Kart, beste hainbat dauz bebai. Kontu da, Game Boyko jokuek urten dizela Nintendo Switch Online arpidetzan, hau da, arpidetza arrunte izango zana, oinztak ze presiduko, baina hilekoa jolasteko online, hor barruen
doan aldosuz jolastu, orain jute doan. Baina Game Boy Advancekoak kontrara, urten dire, expansion pack arpidetxa barruen, hau da, Nintendo Switch Onlineen arpidetxa garestiz, ez? Usto dizela, bueno, ya nes gogoratzen ondo, ez dut esango, hanki sartukot. Baina da, arpidetxa garestiz, ez? Orduen kasu honetan ja bai, ez da? Hemen da, hemen jokalditxue, nostalgia segaz jolastute, boriz, ez? Jokuk saldu biherrien, oza, horrek montestan borrogo izan diri, arpidetxi orain ju berzetie joku klasikotara jolasteko. Diri saldu jokuek, ez dakit, ze presizotan, baina saldu, eta itxi eukitzen behintzet. Baina bili bierzetie, ordaintzen hilero, honetara jolasteko, ja, oso txarto nire ustez, Eta... Barkatu, hor sartzen naiz, baina eski ikusi zer gertatu den Txinan, ez? World of Warcraftekin eta hori dana, Blizzardekin. Osea, oin apueston da akordioa bertako enpresakin, ez? Enpresa puentero subi moduan funtzionatzen daben enpresa txinoakin, eta mundu guztia, zegoana jolasten World of Warcraftera, azkenengo 17 urteetan Txinan, ezin da sartu. Eren material guztia dago blokeauta, izoztuta, ez dakize, suposatzen da Blizzardekin dela akordioa nolabait, eta bueltauko diela, baina, printzipioz geratu die, jazta, galdu duzu guztia. Ez, azkenean zuk online erositza zure kontuan dagozen guztia ezin dozu erabili. Ez que ya está lokalki, ez que ya galtzen dozu informazioa eta dana. Eta VPN-a erabilitaz sartzen badia, ahalko dute? Molestia bada, baina... Ez dakit, baina, karo, zerbitzaria Blizzard mantenduko itxu. Ja, karo. Regiokoak. Bueno, es que, karo, igual txinako zerbitzaren zauden datuak, hori da, egia da. Oskalo, ez dakit ni bezala funtzionatzen da, baina esaten dut, eta gube bai, ez? Steamekin eta nola gare lotuta, ez? Bai, aspaldi zen esan da beti, Steamek dekola ja sistema txuet, ez? Pentsa eta inoz hori pasetan badan jokuek libre izteko danak deskarretako, ez dakit txekize badan edo, ez dakit zelandekin pentseta benetan. Batzuk badeki. Lasa erosi. Hori da. Batzuk badeki, ez? DRMien kontu beti komentan da, ez? Steamek badekola, baina jente asko ez daki, badauzela joku batzuk Steameko liburutegi barrun, DRM barik, eta aldo zuzula bagatu, ez? Gogen moduen, instalatzaile bagatzen duzu. Google Games, kasuan, danok geizteko aukera kasu, ez? Horize da. Eta Steamek badekoz baten batzuk, ez dire horren beste, baina badauz hortik zerrendak. Ez da ondoa dirazten egizan Steam barruen bez, DRM gabeko adizerik. Orduen, betxeta aukera txuri bai badau, baina ez da nakaz. Esaten dut, bai, zuk esaten dut bezala, nahiko iluna da, ez? Ja, badauzkasun jokuak. Berriz jolasteko aukera, baina arpidetzakin erosi barik. Eta, bai, azke, ja... Bai. Hilo larrei da. Eta ez lortzen bez, zebazta bendaten da bidez fizikoan, zango dutxut, okarin hauten bat esalte doztien niri kartutxoan fizikoan, nolan politxo jarritxe, eta ni barrure, noa? Osa, bardizte, baina... Zuta asko. Bai, horregaitzik, eskoria txarna. Gero, bebai komente bihar da, patut esan jokuek, dire lehenengoak heldu dizenak ez, gero etorkizunien jasan da begitza bago dizela, adibidez, Metroid Fusion lehen komentu dugu, ez? Fire Emblem, Zelda, Oracle of Ages and Seasons, baina adibidez, Pokemonak desagertute dauz. Ez dago, Pokemon bakar bat bez jokunen artien. Segaitxik, horre bilko ziren seguruen ite Pokemon Company da Game Freak esaten. Ez atara honek, ze atako dugu etorkizunien remake edo remasterrak orduen horrek kanpora. Eta hori besta bidezkoa, ez? Ni flipatu ditet, ez da orden honetan aurkeztuko zituzten atzo, baina bi joko izatea berriak ez dianak, remasterrak, edo, bueno, Game Boykoak inkluso remasterrak ez dia, zuzenean da, emulatuta, osea. Bale, Nintendo jolasonak iteitula guztizadoz, baina nire ustez konpainia da, Nintendo da, jolasak gehien reziklatzen dituen konpainia, eta hori pixka lotzagarria bada. Ze gaina, Game Boyena eta zeurunao, bueno, oin da gaude, Switchakin. Wii U-rakore horrelako zerbait intzutela, hortxe, Nintendo Wii-rakore eingo zuten, 2DS eta 3DS-erakore ere badago, ordan. Hori atxarrena da, barriro erosi duzule, edo arpidetzi hartun. Osa, izango basan, Wii-rako erosi dutesena kontsola virtualien, Switchen baltez erabili, inor esan kejiko. Baina, ostras, osea, ganera hori, Switcheko niengo deuz, martxoan, 5 urte. Game Boyko jokuek untxeldu dire, osea, benetan gabiz bromi da, edo... Bai, garbi dagoena da, berez, joku zar, Nintendok ez da bihar reklamo bat, baina oso reklamo ona izango zala Nintendako, beti eukitzia, retro jokuak, hainbeste urte dauzkenak, eukitzia disponible, ez? Emulatuta dara, esken finean, eske zen lan suposatzen dute horrek. Oso gutxi, seguramente. Ez lan. Orduan, lan hori eginda,
egiten da eren kontsoletan, esan, daukuzu aukera gainera, daukuzu hemen katalogo bat, eta Nintendo erosten dozenean kontsola, erosi barik, inungo jokorik, daukuzu aukera retro guztietara ibiltzeko. Eta gero, seguramente jendeak erosiko zean gauza berriak fijo. Claro. Baina, itxen dozuna da, lortzen dozu jokalari base bat, ja badaukala, bai, baina. Ja. Izango zen dia, fidelizazio bat, eske nik erosiko noan. Seguramente Nintendo Baina da. kontsola bat. Bai, nire adibidez, kontsola eta askuteko nire gaur egun arrazoirik handizena hori da, oza, zerotik hasi behar nazela. Baina, bai, arrazoiko zu hori ukinje, ja, kreson salto izango zen. Ez da bakarrik ez, retrokompatibilidadi ez, batere garretasun hori, baizik eta, ja, zerbitzu bat egatxik ordain join zu, ez, kontsola virtualana, txiru uten urrengo kontsolara. Ze, aldo zue, oza, ez dugu zu arazorik horretarako. Bai, eta gainera geratuko ziren, nire ustez, etikoki be oso diferente. Oza, nik ikusiko na Nintendo beste modu batera. Bueno, baina japonesa dia espezialitoak gauza bietan. Bai. Eta gero gainea, zerbait ezateatik, 20 milioi irabazi baitzazkete hauetatik, zeurazki gehiago izango ja. 20 milioi ez dituzte utziko aldeiten. Epe luzera, fidelizazioa potentia. Bueno, Nintendo fidelizazioa ni beti izatet bai, haundia, Sonic eta fanatikoa euskate, Xboxeke bai, PCke badaukau, baina Nintendokoanak fundamentalista dia, okerrena dia, nire ustez. Estado, daude, Al-Qaeda, Estado Islamikoa eta urrengoa Nintendoana, inkreiblea da. Defendatzen dute, eske porkeria bat iten dutenean, defendatzen ateatzea, injustifikablea dana, ni flipatu ite jendeak. Bai. Que porkeria danak egitetu, ez dezatela pentsatu Nintendo kontrain naizela. Porkeria gamen danak egituzte. Bai, gero kejau inbida, ez? Hori, gero hemen bagauz bai binagre batzuk kejetan Nintendo gatxek, horlakoak badauz. Ez, eta gainera hori, zuek esaten duzena. Nintendo gauza asko goraipatzen dira hemen, Asko eta asko. Baina, bai. Batez jokuek, baina betiko hori da, ezta, hor da bizla bueltaka bere guza txarrakaz, da arrastretan hori, ez da, zuzentzen guza pilo alakoak, orduan, betiko, ja, ospin hori hor geratzen dabe, bai, ez? Bale, nahi badezu negaz amaitxiko dugu, amaitxiko Game Boyko, kurioso da, Game Boyko adibidez joku klasikoetan, Game Boy kontsola sarrenien, filtroak sartun dabez, adibidez jolazteko Game Boyko kolorikaz, edo Game Boy Pocket, edo Game Boy Color, ez, nahiko bitxize dela. Eta hortaz aparte, multijokalari zeuko dabe bai, ingo dabe, bi switch desberdin, bi Game Boy izango ziren moduen, eta holan jolazteko, ez? Orduen, bueno, eskertzen da, oso simplia etxe eurintzat hori, baina eskertzen dalako guzak eitxie, Mario Kart eta lako jokutrako azken finean. Urrengo jokure saltiko dugu, eta hau ez da, ja, bermasteriz ezinoa bentset. Pikminen laugarren atalak ja argitaratxe dati jaso dugu, ustaiak 21 estreneko da. Eta horregaz batera, lehen gameplays erakutsi dugu, oiko mekanikak mantzitzen duzela erakutsitze ez. Hau da, aukiko dugu gure Pikminien armadatxu bet, eta junbierko gara mapatik altxorran bilez, puzletxu gainditzen. Adibidez betiko ez, Pikmin gorrizek zueri eusten dutxie urdinek, eburrazpizen ibi aldire alako gozatxuek ez, hain jute, hilko gara horre bueltaka. Eta horretaz aparte, zigak egongo dire, altxorroineko potentiago lortzeko balizoko da benak, ez? Beretzazioen hartien olako txakurri txurako izaki bat dau ez, emoten dugu guri irun modozkule, uretatik ibiltzeko belagungarriz izango da, orduen, hori zen da holan berritasunik handizenetariko erakutsi da bena. Baina hori gorren nahiko itxurona deko, grafikoki Pikmin betizena politxe, olako gune realistak pertsonek koloretxuk azdolan batzen deuz, eta egizizan nahiko politxe goratu daki. Itxura bentsa polita duka. Pikmin ni asko guztia bat, ez dire, Nintendo nolan frankizi potentina, baina nahiko joku txukunek izaten die, eta jolazteko igual, luzerako bai kantzetaztie, baina oso ondo dauz, Inoiz ez nahi zibili egia zen. Bai, ez nindioan asko erreak argi trailerra, baina, bueno. Bai, trailerrak izan nahiko txartoenik beri komenten eban, hasi ginen ikusten, zeholan txartoetit eta edo mostute, da, besteko musikarik atxetik, apurete raro da egizizan. Baina bestela joku merezi da. Bai, ez da egit, niri gora ez dut pizkat lemin, estilua, eta hola. Bai, hortik... Sofistikagoa emoten da, baina bai, hori pizkat. Switch bat izateko grafikoki nahiko ondo dago. Bai. Kokalekuk eta hori, azkenien gero azte zara ikusten, ez, modeloak eta nahiko simple eta holan, baina txukun jarritxe dago ez, eta ondo geratzen da.
Urrengo jokue ez dau horren zainuti grafikoki, hau ja nire ospinkerize da, baina Advance Wars bat gehi bi reboot camperi buruz gabiz, ja aspaldi kaleratu bierzan, apiriak, baita talan dabe, apiriak 21 atzeratu dabe. Hau da, Ukrainako gerrien ondorioz esan bien, espila kaleratu gure, eta horritzi dabe. Olako gerra joku koloretxu eta azken finean. Baina bai, izango da lehen bi Advance Warsen remake berregitie, izen zirela Game Boy Advanceko, bueno, lehenengo jokutariko izan bai. Eta hoize ez, da Fire Emblemen antzeko bagiturideko, eureko astin komete gendunez, eta, bueno, da olako txandakako estrategia joku ez. Horretaz aparte, oingoan, mapak sortu aldire, ustot originalatan be aukeri egon zala, baina partekatzeko aukeri egitxu da oingoan online bidez, ez? Egiz izan trailerrin ez da gutxi joko garretasun askorik, olako animazioizko trailer Animazio bakarria. Ez, baina aurretik erakutsi zazeren. Bai, niri egiz izan, eske, jate guztan mapes itxura barriz, eta uste Game Boy Advanceko jokuek originalak oso ondo dauzela, eta gaur egun alko bizela horrek atara da, listo. Igualatako da bezkero moletzaien, baina estetika superpolitxeko itzen bien sarrak, eta hemen nolako jostaiu itxuratxu emondotxien, jaten askero guztetan, ez dakitz. Asko daukate, ez? Estudio asko egiten jolasan remasterrako egiten nahi bianean, kartun estilo hori ematen, que nahi ez naula asko konbentzitzen. Igual jolasen baten enkajatu laizke. Gero hobeto sartzen dira jokoak, igual. Ba, hori bai, porque kartuna bizi guztian izango da, kartuna eta ez da hain atzeratuta geratzen. Galduko dozu pixkat, galtzen dozu definizioa, baina berez irudia ondo geratzen da. Bai, hori da. Gero jarraitxe gerren birmasterizazio mordoa, bai, komentu dugu zenak ez, iragarri ziren atxo, danak ez diren Nintendonak, ze aipatuko dugu zenak, bat dira adibidez Ghost Trick, zala Capcomen Nintendo DS-erako olako misterizoan da puzletxuen joku oso txukune, eta jende itxagoten egon da. Igual, geixen, hasieratik ikusten egonetik, direkta, hori horrekin zoztan, hostia, hau, kurioso da. Bai, joku oso ondo dau eta merezio probetak, olako mamu ikerlari bazara eta, bueno, misterizioak, uste zirela gisa wilketak eta holan, argitzeko boteri berezita ekosuzela eta holan, ez? Orduen, olako aventura grafiko moduko bada neko txukuna. Argitu edo ekidin baita, ze motezoan gero aldatu zeikizula gauzak, ez? Hori, bai, olako zer zan, bai, hori ze da, igual denporan atzera etzen dule, eta enaz ondo goratzen, baina bai jolastu neban bere gaira izen, eta bastante guzteaten, Orduan, hau PC-erako eta PlayStation eta Xbox-erako bai urtengo da, ez da bakarrik Switch-ekoa izango. Gauza barreine pasatzen da urrengo jokuegaz, dala Katamari Damasin bigarren atala, Will of Katamari birmasterizioeko dugu bai, kotxola danatarako da PC-erako. Hau pio guztia date, lehenengo jokue ikaragarreze da, eta asko posteste bigarren hau jasotxiek, ze esaten da bezagako honetariko dala, orduen. Hemen besteri barik, gara olako espazioko printxe bat, bolatxu daroana, ez, katamari bat daroana. Eta hori, bueltaka, kokalekuetako geuza batzen jongo gara, ez. Hazik oso txikizek izango gara, ibilko gara irizetan, edo gelatan, edo tanalakoa. Eta hazik bagongo gara, bastakit, txamponak batzen, porretanetarik, ez. Igual, fruta satizek, gauza txikitzuek. Baina gure bola hori handitzen jongo da, eta azkenien erraldo egingo da, ez. Orduen hasiko gara, txamponak batzetik maizek hartuko guz, pertsonak, kotxiek, apurretanetarik, da, zorakari baten bihurtzen da, olako soinu banda oso berezi bategaz, da, asko guztiat, olako kutsu... Bai, entretenidu da. Bai, kutxipia guztiat. Ze hostia dago. Ez dugu moten, olako askorako mongo da. Igual, jendeak ulertu izan, bola esaten zuenean da, azken finean, elur bola bat izango azinako bezala, gauza gehituz handitzen jutentzia. Hori ze da, deko zuz, lehenko azte zentimetro batzukutako diametroagaz, eta hori, ezin zu hartu nikusa handirik ez, euren kontra talkatzen duzu, da zadetxu ezin zule. Eta orduen, handitxuen biza handitxu, da gero ja basoa zorakeri dana eitzen, ez? Azkenin, iriosoak arrasa eitzen duzuz, eurretik eruten duzuz, da aztakeri baten bihurtzen da. Kontua maila bako txinteko zule, tempora muga bat, eta horren barruen heldu bizara diametro batera. Hori da, pruebete helburu izaten dana. Igual simplia gaitik da ona, ez? Bai, eta aparte niritzako deko iraupen perfecto, izango esan joku bet, ez dakizima tordutakoa, ja kantzineko zinen. Baina nahiko laburre da uste dut, lehengoak pentset, ez dakizima misinok itxen bazen, 10 bat, 13 bat edo lako zozer.
Eta orduen, nahiko harin pastan dozu, eta amaitzen duzu nerako dinozu, ze ona, joku perfecta izin da, listo, ez tobi ergizau. Orduen, merezi dugu, originalan remake nahiko merke egoten da, PC-erako adibidez, orduen, erakarri basaitxue, merezi dugu. PC-erako bada, originalena, Bai, remake, da, remasterra gauzagitzi aldatute uste dut, berezin da egota da, ez da bier bestetik. Honek beholako estetika kartun horregaz, Cell-Shade dinigaz, asko irabazten dugu. Ez que ez dut inoiz jolastu, baina poraiko lista reproduzion baten daukat, nunbaitetik atea horren, soinu handa, abesti bat. Kristena da. Eta oso japonez berezia, baina oso guaia irutu zait. Eta, probatu berde. Betan merezi dugu. Nik hori, PlayStation bildako ziren originalak, eta beti jolastu gure izeot, baina oin gitxira arte nik uste bai, analizize publikene ban berantzian. Oin gitxira arte olako Humble Bundle baten edo paritxu, gehitxu bien, eta hortxe hartu neban. Ez que horrete, leheno eginenan hitzeiten, nintzen petatzen joan, sonatze zila Katamari PlayStationeko azala eta ez Nintendokoa. Claro. Bai, gero baten bat urte esan bai, Nintendo kontsolaren baten edo beste, baina originalak PlayStation bikoak ziren. Vale. Igual gero PSP, PlayStation 3 begai gozan baten bat, baina bai. Ondo. Eta bukatzeko, baten kaitoz bai da beste GameCubeko frankizi mitikoa dako bat. Ez da horren ezagune, baina horren remastera ikusko dugu bai laster, hau bat nahi nekona da. Daulako JRPG nahiko berezitxu nik ez du jolastu askorik, baina kultuzko hain dala esan aldugu, ez? Aparte beste joku barri batzuk ego ziren behin, nahiko interesgarrizek, Decapolis, olako Misterizo eta JRPG arteko joku bet, Level 5-ena. Level 5-en beste bat, Professor Layton, mitikoa Nintendo DS-ekoa, ez? Puzzlikaz eta alakoak, oso mitikoa. Horren bakarrik ikusi genduen teaser bat, ez aurrera pentsu bet, gameplay barik. Baina, puzzlien hori egitura hori jarratxiko da pentsal dugu. Master Detective Archives detzen dan bat, dala Danganronpan sortzaileena, hau oso bereziz, apurotan etarek ikusi gendun, batez be, garatzaile, kanpoko garatzaile aldetik, ez? Japonerra gaizenak. Baina Nintendok, hori komente dugune, birmasterizazio piloa, eta DLC pila be bai. Ze ikusi gendu zen Splatoon 3 lehenengo espantzinoak, bi gozatxo irakutsi bizan, lehenengo jokuko irize, eta gero beste jokalari bakarrantzako kanpainatxu bet. Fire Emblem Engageen, oin bi aste kalaratu da jokuen 3. DLC-a, atopera da bizona, gaztotu lortzen. Osea, gaztotu lortzen. Gauza txikitzu dire, baina dinezu, a ber, ez pase gorren beste, ez? Eta laugarrena komentatzen da, ez? Bai, laugarrena bai, aipatu dabe, hori hori zen parte izango da, DLC potentia izango da. Hori da. Oin arte gehitzu da bezenak, eroitzek dire besterik parik erabiltzen. Oso kosmetikoa, ez? Azkena, 3. Bai, kontu da hori, dizela joku zarratako eroizek, orduen, klaro, horre nostalgikutxu hori bedau eta hortik lortuko da bezu bai salmentak, Fire Emblem zer da, EA-arena ala? Jo, beretan, ni flipen jot, horren beste. 3 DLC bi astetan, hostia. Hori rekorra izan berdu? Oin bi aste, igual 3 asko jotan, ikustu bi aste, bi ginen komentetan saioan, ez? Baina bai, eta bukatzeko Mario Kart 8 zirkuito barrize bai ikusi gendu zen, barrize kasu honetan, oinartien Booster Pass Deluxe honetan, dizela zirkuito barrizen DLC-ek, gizien bat ikusi duguz joku zarratako zirkuituek, eta oingoan erakutsi dabe guztiz barrize dan bat, dala Super Nintendoko Yoshi's Islanden girotute ez. Eko txura politzebeko, baina alan dabe grafikoki sinpletasun hori mantenduko dabela moten dugu edo. Eta Kirbykoak komentatu dugu? Gero komentatu izin da nire asmoa, baina hori bene bada zuen sartuko dugu, ez? Ez, bestela gero komentako dugu, Lasai. Beste niparik. Otsaile honetan, otsaileko 24 estreniko da Kirby's Return to Dreamland Deluxe, dala Wiiko jokuen remasterra, egizizan, remaster moduko bada, zilenego naz ikusten alderaketi eta oso zantziko dira. Baina, interesgarri da, erakutsi da bela, joku originalaz aparte, beste gozatxu batxuko gongo ezela, ez? Magolor epilog deitzen dan modu barri bet, dala joku gainditu osteko modutxu bet. Hor beste pertsona bat kontrolako dugu, Magolor, eta beragaz, olako Metroidvania antzeko bat emongo da. Hori beste pertsona da? Bai. Bale. Pentsatzen azala Kirby bera jantzita, ero... Bai. Ez tengo spoilerri, baina beste pertsona da. Bale, jazta, horreino. Eta gero, Bayonetana? Bayoneta, zela esan? Cerezan... Bai, horrek, egizan, ez tozta askorik. Bayoneta Origins. Bueno, baina, niri proposamena nahiko txukuna esan, ez?
Eta grafikoki be... Ja, eske pasetan aztena da, claro, da horren desberdinen Bayoneta gaitzik. Ondo gongo dala gero joku, baina eske Bayoneta beste... Baina Bayoneta iruz atera oraindik, ez? Bai. Bai, Bai, Bai. Bai. Horren beste urte nostien, bai. Oso kritika honak eta jendia oso gustora geratu dara. Bai, nik ez da jolastu, baina jolasteko gai gotaz, ez? Lehenengo bize pila guztetan ez, eta... Ez, eta berez, Bayoneta Origins hau itxurian ez da, zu txikisa, Bayoneta txikia esanekua, ez, nola lortzen dituen boteriak eta hola, eta ez da huiten bera burruka. Baizik eta dauka holako, txakur realien monstruo bat, bere aliatu da dana, eta arek egiten da burruka, eta zukin biozu, magiekin egiten dozuna da, ari lagundu bezala, ez? Bai, agindu, lagundu, eta egiten dozuna igual da, babesak ipingi, beste txai bat parean sartu, blokeatu, eta holako gauzak. Nari txukuna pentsau gat, estetikoki bedezberdina. Estetikoki politzia hori, bai. Support lan egiten dezu. Eta gero ez dakit komentatu zuen, Lander, Disney Illusion Island. Ez hori iztu sartun. Pentsau gat, eski normala, nahiko kutria pentsau gat. Bai, horregatik iztu sartun, Igo nintzen ikusten estetik ez dena. Ze motza da. Zanean, da simplista egitera, baina benetan gaur egundaren olako jokuekin... Emoten du flash joku beda. Bai, joku bat, insekin azuk olako aplikazio nahiko simple batekin, a ver, zuk egin zein estudio batekin, baina egia da, ez daukala, hola, eser berezirik, eser berririk proposamena nahiko pobrea, jode, eta bastante segundu eskeni dutzen, igual bakarrik Disney dalako. Disney dalako, gero bai, amaieran beste jokuren bat erakutsi bine hor Disneykoa, ja urten da dauena, eta nahiko itxura eskasak itxin bai, izan. Orduan segurunik horre, diru izautuko bien, edo eta malakoa akordere mate gongo da. Disney badauka jolaz decenterik? Flipa beno, Kingdom Hearts esango dugu, asko jota, ez da Disney nabe. Bueno, Kingdom Hearts nik ez den decentea. Ez que ez dut ulertzen Final Fantasy Disneykin aztea. Hori hain gauza raro irutu zeik. Baina, bueno, ulertu ezak. Kingdom Hearts kenduta. Eta, tio, Disney da, Imperioa da. Joku sarrak, bai, gaur egun ja, ez dakitze gauko da, Infinity hau esaten dabe ondo dagoela, baina igual gehiago da filmetako pertsonalizeko zulako da holan. Sarrak bai egitzen mazen honak, ez? Baina batez be, Segak, Kakomek eta alakoak egitzen mazelako. Orduen hor ja estudio potentik egote ziren. Ez duzuna komentatu, Lander, Fashion Dreamer. Mesedez. Nik izatenean, ezin da izan. Gane horregaz, erdia ziren, horregaz. Bai, osea, izan zan, laugarren jokua, erakutze zebena. Holako, zeze baina, eta nik, hau izan behar Nintendo Direct. Zertzan, Ez que da, joku bat, erropa jantzi, eta laikak emateko bestiei. Osea, básicamente. Totalmente, bai. Eta, japonesa dia, tio. La randomena. Ja, baina, a ver. Baina, azkenengo bat bai itxi dugu nioko komente barik, eta hau dala potentiena, ez? Bueno, Prime-egaz batera, hau da potentiena. Nahi txastot esan, Azken, amaitxu bien directa Zelda-gaz, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom-egaz. Trailer barriz erakutsi bien, baina egiz izan ez dago lan gauza barri askorik. Niri apuruet hotxitsi dozten. Ikusi gendun gehizen bat, izan zeruko erreinu edo lurralde horrek zelako aditzen apurtxu egizau. Eta baita, etxai barrizek, ikusi, geizena dire Breath of the Wildeko txarrak hartunde, apurbete arma edo itxura barrizek jarritxe. Gero badauz, geusatxu barrizek ez, horre mobilin barriren bat ikusten dugu, urrun-urrunin ikusten da eren zugeren bat hor txikitxuen, lehenko jokuko izango da laganera seguruenik, ja, hasi hor saliek ataten detailitxuek ez. Baina ez dago nolan gauza barri askorik. Gero bai egize da, erakutsi da bezala, ibilgailu modularrak izango dizela, momentu baten auto bat ikusten da, gero zerutik egazbe bai beste olako planagailu moduko bategaz. Itxura denez, daukuzu guantiakin kontrolatzea, ez, magnetismoa, edo igual incluso elektrizidadia, eta olako ibilgailu batzuk manejatzeko aukera ematen dut. Eta horrez da erakutsi, baina ibilgailu horrek ikusileik edauzela konekteta olako itxasgarri pegamento moduko bategaz. Ikusten dire bai bi ibilgailuek, eta gero momentu baten olako globo bat ikusten da urrunien, eta hori belotute da horrekaz. Orduan suposatxeot horrek hartunde, zukalko duzula eraiki edo olako guzare bat izango da. Bai, zadibidez planagailuen ikusten dateko zela olako lau propulsore moduko, baina erdiko plataformie burdinezko zaflaga da, besterik parik. Osea, segurunik hori hartu ingo zu, lotu ingo dozuz, eta horregaz ikongo zara gora, edo lako zuzera. Horren hori zinda horan, interesgarrezen da izan, baina bestela. Egisa da, grafikoki ja igartzen azte jakola, generazioan
Bai, eske, Aurreko claro, Alare, generazioana. Ez dakit nila zertxoit buruan... hobetu da aurreko Breath of the Wildetik. Zertxoit, gutxi, Ja, baina ja ez da askoz Ez. gehiago ematen, ez? Ja, ikusten da. talen aritxeri komentatzetena, nik uste dut, igual, zeruko eta lurreko partiek ez dizela egongo bateratut, ez? Egongo dela karga pantalla bat edo, eta botan dani zerutik beti ikusi dugu, ikusi dugu bidizio moduen edo... Ez da inoiz ikusten goiti beraino gesten. Eta ez erakustea ja Planeatzen, ez, sospetxosa da pixka. Hori da. Eta beti gora juteko ikusten daulako dorre moduko barri dauzela, izpi bategaz, eta trailer baten ikuste izan zelan, izpi baten bidez heltze zala irla bateko beko partera, eta hortik gora egote zala. Orduan seguru nik hortik izango da sartzeko, edo alako zuzera gongo da. Ni bildurra mateit, Urrengo generazioarako. ni bildurra mateit, kriston... Niri, Jendea pentsa daukan dut, jaipakin kriston kolpe hartuko dula. Ja. Bueno, nire ala eta bizizan- bestiek jauko, ez? Nintendo da. Ja, bueno, hori egia da. Alan dabe hori, Zelda hau iragarri zen 2019ko eiruen, eta egiz izan, izeteko jarraipen bat, horren besteko hartzen dauzen aurreko jokutik. Apureto txisten dozte, Igualdeki sorpresaren bat hor gordeta, eta ez da gitxez komenten da lurraspiko mundue, traileren ikusten dalako kobazulo moduko bat, orduan igual betik gauza gehiago dauzela, ez dakit, baina... Bai, ze, mundua asko ez da aldatu. Ze momentu batean herria etxea erosila izketzuna eta agertzen da, praktikamente iguala da. Eta, bale, zerua dago, baina ez da, ez da ikusten hainbesteko mundua da honik goia. Behan zerbe dagoela, bueno, mekanikak ez du maten, bai, berrikuntza batzu sartu dira, baina revoluzio bat ez dala. Orduan, ez dakize puntutaraino ikusi horrekoan, urte hauek nola dauden justifikatuta. Niri benetan, ez zelda bat izateko, karo, ulertu nahike, badan joku guztiz barri bat, horren beste urte biherrezetia, gaur egun normala da. Baina, ez dakit, ez zen boten sentipen hona ganera, bari, atzerapenak eukiduz eta dana, orduen, ez dakit, zortz hartu ikusten dut. Ia, oker ban hauen, nik gudoz, ez zelda oso salienaz, horren oker egon gudot, baina... Bai ikusten da momentu baten, momentu baten, urruneko plano danatan, zerutik jausten da bizen irlak, hori jausten da bizela, ez? Gorantza ikusizkero apurruet erdi ikusezin dauz, orduen ez dakit zelan izango dan kontu, Igual apurka-apurke gorantza joaten soaz izori zen zier, ez dakit zelan izango dan. Baina horre berezitxo moten dozen horretan. Eta, bueno, amaitzeko, ez dagoen aldaketarik argitaratze datien, asko gorren bilurro euki dabe, baina maiatzak 12 estreneko da Switchien, bai. Ba, Albiztien baitxo horretik, Nintendona, bai komente gureko nabazan, untxe argitaratu da bez, Nintendokoak finantzatxosten barrizek, eta Switcheko salmentak komente da bez bertan, ez? 122.45 milioi saldu dez guztire, hau da, historiako 3. kontsolarik salduena da, bere horretik dauz PlayStation Bize, 145 milioigaz, eta Nintendo DS, 154 milioigaz. Ikusko da, ia horrek hain ditxil lortuko da edo ez, baina... guia gutxiago saldu zen, Bai. A ber, honena izan da, pandemiak, a ber, kontsola txarra ez da, ez da luego, baina pandemiak inflatu indu. Ze garai hartan pandemian, Xboxik, bueno, igual bazaden, baina gutxi. PlayStationa imposiblia zen, eta Switchak txurroa bezala zauden. Eta aina oso garizti gaina. Baina Animal Crossing egote zen, horrek izan arrakazte ukibela. Eta, karo, jendean etxean zeon sartuta, eta ze konsola erosiko, eta pues Nintendona, jolaz divertigarria euskana, Breath of the Wild ere berriz modan jarri zen. Bai, ara merezita dauka, konsola ondo dauta. Bai, hori da, eta joku hona dekoz, eta bai, gurek honek aparte, joku hona dekoz benetan. Bera urte dauzenak, zen PlayStation Bizek, aparte kontsola potenti izen, DVD-en reproduktore esan bai, horrek asko mogi duan, ze besti baino merkia bezet esan, ez, horretarako bakarrik erabiltzi zirenak. Eta Nintendo DS apurruete Switchen antzeran, ez, nahiko arrakastatu izan bere bi pantalla gaitxik, joku honak ukitzen bazen, orduen pilo saldu zen, eta parte asko ketxien pare badeki ez. Switchegaz igual barriñi pasetan da, esamen horren beste, baina Japonian da bidez, holan izan bat. Japonian DSA zan, literalki, mugikorra o gehiago. Bai, etxien lau eta errez, eta elkarra jolasteko da holan, bai. Aztakeri bat.
Eta puro kometetierren jokuri salduena zentzu dizen, lehenengo eta behin Mario Kart dauzelan ez, 52 milioi gaz. Barkatu, Lander? Bere hostien... Mario Kart bai. ezatezu. Mario Kart debalde ez du kartzen... ezaztu hori Nintendo DS-ak zen, kartzezuna. Bai, bateaz jolasteko... BDS-ak zaukan hori, debalde... Aztu. Hori da, bueno. Mario Karten hostien Animal Crossing dugu, komentu dugu, New Horizons, 51 milioi gaz. Eta hirugarren, harritxu izte, baina Super Smash Bros. Dau, Ultimate, 30 milioi gaz, daiko dala. Harino gazperoen anagotie Pokemon bat, edo Zelda bera, bai. Eta Breath of the Wild ez, Breath of the Wild urrengoa da, 29 milioi gaz. Jo, baina lehenengotan ez egotea... Hainbeste pirateatu da, Breath of the Wild. Gane hori, bale, Wii Urako urtezan, baina Wii Urako espanino erosko, así que... Damian muteatuta zaude, Ba, ontsi bezidot. Mario Kart nik ulertzen dutela. Baina, Animal Crossing, eta fijo hona biela, baina, eta Super Smash Bros. Zelda baino lehenago egotia, buah. Nei hartzen... Arraru haitxe jate, nere estilua gaitxik izango da, hori, kero, karo. Ez que Animal Crossingekin gertatzen da, Damian, nik eta uste tamen ditu bala, lotzen dugu publiko oso kasual batekin, eta raro egiten zaigu publiko kasual hori hain handia izatea bigarren egoteko. Nei behintzat hori itzen raro. Uneko egun. Karo, nien naiz publiko hori. Bueno, ez dakit, ez da probatu, baina ez dut uste naizenik Animal Crossingen publikoa. Eta orduan, karo, netzat, igual Breath of the Wild izango zen arrazoia erosteko Switch bat, isa. Eta, ostia, joder. Arraro eitxekan laugarren postuan egotia. Bueno. Nik uste Animal Crossing bat beste plataforma baten ez lukela olako exiturik eukiko. Zanet, Nintendo ateratzeare egokia dela Nintendo publikoa ikusita. Enkajatzen dula jolazak. Bai, ibilbide txuki dugu Animal Crossing. Bai, hori ez dugu. Hau, terrepente izan dela super arrakastatxu, GameCube-etikona pillo saldu dugu. Eta lortu da bez, fidelizazio hori, jentiek gudeu Animal Crossing barri bat, gudez guza barrizik sartzie. Gero ganera crossover pilatzen da ez, ez dakit, Mario Karten, Smash Brosen bertan, eta hauze Animal Crossingeko personalizek. Orduen, hortik behia zagutxera moten dide, eta ekosistema hori sortu da azken finien, ez? Horrelako jokutxu bet, batez pandemia gara izen, atxegin ezala, ez, oso laite jolasteko, ganera multijokalare aldetik, ez da, sortzen zure gerlatxue, da jenti etorri alzan bizitetan, da horrekaz batera egon. Orduan zan, perfecto, horretarako. Eta holan salduan pilloa, horregatxia bigarren postuen, ez da besterik. Beira, Animal Crossing gauza ondo jartze dutena, eta da, jende asko, leheno, lotzamango ziona esatea bideojokotan ibiltzen zana, garbi izaten du Animal Crossingen ibiltzen dela, eta gustatzen zakola. Así que horretarako, gutxienez balio izan du. Noski baita jendea divertitzeko, baina horrek askotako balio du izan du, eta jolaz askok ez daukate ezaugarri hori. Bai, guztiz aldoz, Eta urrengo jokue izango zan aia, aipatuko azkena mendikotena, Pokemon da hori bai, Sword and Shield, espada y escudo, horreko 25 milioi saldu duz guztire. Orduen, ikusten dugu zen zifra, karo, amigos milioi botuten ze bai, baina kriston hasta krizi dire. Osea, beste joku gitxi urbilduko dire, ez dizenak grande foto dalakoa, kolako zenbaki zitara. Eta benetan, hasta keriet, Nintendo. Ez dakit izango da ben Switchen, oinordeko agaz, ez dakit Switch bi bat izango da, edo beste goza bat, baina suposatxot bai, etxelako zizarren biara dabe, lortu da ben jokalari zen base hau mantentzeko, ez? Desde luego, jokuak laisteretarako baldin baditxue, ez? Eta hori konsolian naia gero eta gehiago entzuten da, nik pentsatzen dut, ez? Oinetara joku guzti honek edanak ez ditxuela atzeko generazioan. Gana hori, baduz joku nahiko txu, ez? Aipatu dugu zenak iragarretxe, baina horren hostien, ez dago ez. Metroid Prime lau galdute dagoela hortik, eta, ez teki ezer, orduen, edo urrengo belanaldi baterako pertzetan dabiz, ez dut uste horren harinatako da benik bez, baina, bueno. Ni bez, baina, jendia badago berotuta horrek. Bai, espalditzi ganera, Switch Pro hori kontu espaldiko da. Baina nire ustez tiroa berdinetik jongo Nintendo zail ikusten dut konsola fijo bat, finko bat esan eta eitea, PlayStation atak izbozadian bezalako bat eiten. Portable Nintendo DS mouko zanet
oso livianoa, potentzi gutxikoa estetik ikusten, baizik eta irutzen zait Switchen kontinuazioa tingo dutela. Ja, batzuk, egon ez irakurtzen, idea moduen, Switchen, claro, Switch Lite deko gue bai, dala telera konekte, ezin dozune konekte, ez, telebiztara ezin dozune konekte, eta horren egongo zala igual beste bertxino bat izango zala bakarre telebiztara konekteta, ez? Ez dakit erabaki hona izango zan egiz izan, baina hori izango zala Switch Proa apurtxu ez, ez? Da, igual, espero dugune baino gehiago berakarko genti, Egiz da bai, jenti nahi da bena dala hori, ez da portabilidade hori, eta da nun jolastiena, adibidez, eurrekoan gamergela taiarrak eitzen ez, ekuitxe genduen Switche konekte eta monitore batera, eta ez, umiek gure bien, eskuen hartu, da eskuen tan eukin Switche ez. Hori dalako kontsoli euren txat, eta holan erosoa dauzelako. Orduen, ez dakitze, bai merezidukoan edo ez, baina eukitzi dolako kontsola potentio bat telera konekteta, igual jente asko lira garriko txon, Vale, ikena da. Reflexio. A ber, erakarriko lukela dudari gabe, baina Nintendo ez detela ikusten hori iten, nik ez da dit. Porque Nintendoren, bueno, Wii-a izan zen, azkenengo kontsola, derrigorrez telebistak konektatzeko azala. Exitu aukizun, baina gero Wii U-a atera zuten, gauza arraroa azala, ez dakit. Ez que Nintendok nego zer gauza gertatu lehizke. Ba, nahi baldin badozue, ja... aurrera, Otsaieko estrenaldiak ikustera, bai, ze azkenean Nintendoren tituluak ikusi ditugu, eta datozen hilabetetarako daukena prest, baina badare beste joku batzuk, otsaian jaso ditugu naia dagoeneko, eta jasoko ditugunak. Orduan, neko indartsu datorren ez hilabetia, hasi ingoga. Gainera, bueno, hemen dakogu oina Twitchen zuzenean txatian reki, eta uste dut berabe, hasi dala, oin komentatuko dugun titulo batekin ja jolasian, eta zuzenekoak egiten. Orduan, ez dakit, nahi baldin modu zue kasi. Bueno, jolas polemikoak gin, ez, Lander? Bai, ez da. Bueno, polemikoa eta desiratu bai, ez? Kriston arrakasti jukideu, ja dagoeneko, bueno, ez dugu esango dagoeneko estrenea dana, seguzurre da. Hogwarts Legacy buruz gabiz, lehenengo eta behin. PC, PlayStation 5 eta Xbox Serieseko bertxinoa estreneko da, bertxinoak estreneko dire bizer, otsaiak 10. Baina lan dabe, Deluxe Edition erosi dabenak, hau da, edizio garestiz erosi dabenak, 3 egun harren erotik ja jokatzen dabiz, ez? Nahiko jokaldi itxuzi zen, nire ustez, ze oleko zako lan estiren bier, baina alan dabe arrakizan arrakazte ikutzen dabiz, lehen estimen ez dakizerako salmentako ideo zen, baina jokalari pilo aukideu saldi berien, orduan ibildire jolasten horretara, ez? Jain bider ezin dugu era Hogwarts Legacy buruz, Harry Potteren unibertsoan girotuniko joku hau da, mundu irekikoa, ez? 2007 urtien dago girotute uste, orduan ez dugu ikuskoz Harry Potter, Snape esalakorik, ez? Pertsonei guztiz barrizek ikusko duguz. Eta, bueno, Avalanche Softwarek eginiko bideojoku da, oinartien batez be joku txikizek egin dauzen arren, honegaz beste maila batera joan dira, eta nahiko balorzio ona jaso duz ganera, betxetik ikusiten agaitxik jentik oso ondo jartzen dugu, ez dakit jaipe gaitxik badan, edo berez benetan joku ona badan, baina niri betxe probetako gogoak emon duztia. Nahi, esatezula ez nekin estudio oso txiki bat egin da zaukala, baina posten hau estudio txiki batek horrelako jolasa, ze oso ondo entzuntet bai jolastu dutenak, bai grafikoki, bai teknikoki eta bai eduki aldetikin badu, atzetik Unreal Engine 5 onda, esan nahi du jolaso oso ona topatu lehizkeula. Grafikoki behintzat. Ze estudia txiki batek hau egitea lortu badu, pues, haundia hauak... Gero, baliabidekiko bi esan bebai, ez da, da gualekiko da bez azpi kontratak eta holan ez, horrentzako lanien, suposatxot. Baina bai, berez, mentxeta azkapena txikitze eukidabzen estudizioa da, oin ez da izan balangileuko da, baina erakutsi da bena mentxeta aztakeri beda. Hori bai, PC-en ez da rendimendu arazo nahiko nabarmena. Bai, baina Nvidia txartelakin letu dut. AMD ondo ikula. Bitxu. Gauza oso arraroa dana, normalean alderantziz izaten data izatekotan. Baina, ala omen dijo, ez dakit zeatik. Beba izan behar dugu hori, ez da ipatu dugu, bizer estreneko dala PlayStationen, bostien, PC-en eta Xbox Seriesen, baina bertzinio gehiago dauz, berandu estreneko dizenak, ez? Ze PlayStation 4ko eta Xbox One-ko bertzinioak apiriak 4en estreneko dire, eta Switchekoa ustaiak 25.
Switchekoa misterio bada, ez dakigu izango badan por natibo bat, cloud bidez jungo badan, ez dakigu ez, orduen, ia zer inoien. Bueno, eta gero komentatu da, ez, ba, frankiziako polemika originala, ez, alde batera utzita, azkenean, jokoari jokoari buruz hitz egiten baldin badugu, badago arazo bat jokuarekin, ez? Adibidez, de nuevo anti-cheat edo antikopia sistemakin, ez? Ba, ikusi da, pertsona batzuk adibidez, Steam Deckean erosi dabela, eta ezin izan dabela jolastu, ero olako blokeo batzuk eta sartu dutzela, ba, azkenean iten dutzalako instalatu behin baino gehiagotan, edo zerbait aldatzen denean, detektatzen da berak beste ordenadore batetik bezala zabizela, eta ba, akseso gehiegi, eta segurtasunagaitik blokeatu eta hola itzen dutzu jokua, ez? Eta, jode, jendeak pagatu dabenak ba, deluxe eukitzeko eta jolastu izateko lehenago blokeatzen dutzu hori. Azkenean dala, gauza bat, zuk legalki erosi dozuna, eta segurtasun sistemak zu kaltetzia, ez? Ba, holako oso gauza kutriak, eta gero baita irten dira, azkenean, adibidez, enpres izeneko krakeatzaileak, ez? Krakerrak. Bueno, esan dabe, 10 egunetan krakeatuko dabela, eta aterako dabela. Normalian itxen egiten dabela, hola 6 hilabetero, baina inguan ez darela bapeados, ez? De nuevo hau sartzen daben kompainiekin, eta joango diela a tope sako, eren kontra. Eta, bueno, hor birten da polemikatxua, ez? Aldo, estatik. De nuevo da sistema bat, Bai. antikopiana eindakoa, non fastidiatzen ditun jolasa legalki erosi dutenak, eta pirata dabiltzanak ez. Ze askotan, de nuevo ordenaioan kasuan, errekurtso bastante kentzen dizkio, eta piratea, bertzio piratak de nuevo ez daukana, errendimendu sobeto joaten da jolas originala baino. Hortaz, paradoja. Bai, paradoja bada, baina, bueno, horrekin jarraitzen nahi dute, soluzio, ez dute ezerre lortzen, ez dute ezerre arreglatzen, ze pirateoak hor segitzen du. Ezateute bueno, gizakia dela animali tontoak harri berdinean bi aldiz erortzen dena, ba, hauek ja 15.000 aldiz eroidia berdinean, eta jarraitzen dute. Bai, azkenin da hori, ezta, inbertsori izateko babitxu hau sartzen dugu, antikopia daudekogu, orduen egon lasai. Horretarako da bakarrik, ez da, besterik, eurek zagaratzei sobran dakiz ez da balizio askotarako, eta ganera hori da, de nuevo berez arpidetxa moduen, uste horrendu behar da bela, hiero edo urtero ez dakiz landoan, orduen, azken nire gatzen da biz. Horraizik askotan ikusten dugu, ez, joku sarrakaz kendutzen da bela, arpidetxin kontu da bakarrik. Bai, gogoratzen zate DVD-ekin azkenean jambia zinguala, DVD bat erosten bazingan, ero alkilatu, jambia zinguan hasierako kartel bat esaten, hau ezin da kopiatu, hau ezin da ez dakize, honekin tal, eta deskargatzen bazingan pirata, ikusten zingan pelikula, eta punto. Eta esaten dozu, ostia, segatik ordaindu dabenak ikusi bia dago hori eta bestiak ez. Bai. Osea, absurdua. Bada iguala, ez dakizen bat urte berandu dago. Aritzek esan dabena, behin eta berrez. Urrengo jokoa, ez? Igual, Returnal, hau da PlayStationeko esklusiboa izan da honein arte, okeres baldin manago, eta PC-erako irtetzen da, otxaiak 15. Gogo asko honetarako, komente bendu pasan hastien ez da laolako roguelite, asinizko roguelike bat, misterizio gaz eta purote ikerketak aso bai. Grafikoki oso potenti da, orduen, kuriosidade dekot ez da, ia zelan jongo dan PC-en. Eta nahiko saia, ez da? Nahiko saia baita, Bai, holako bullet hell elementu ideko ez, ikusten zuz pantailan mille bala, mille eraso zure ganera jeusten da saiestu enbior dozuz da hola. Eta bai esaten da besaltxu dela, baina oso gozatzeko dela jolasteko orduen, interes asko honetan, itxurona deko. Grafiko aldetik asko eskatuko dugu, horren horregaitzi diko du kurize hori ez da, eta ia Steam Deckan bezelan doan. Urrengo jugure paseko gara, ze da Yakuzan, on jazta Yakuza detzen saga hau, Like a Dragon detzen da, baina izin remake uste dala, bai ez dakizela remastera, remake dan, izin hau oin urte piloak aldatu zen PlayStation 3 uste dut, eta da Yakuzan pertsonalitanak mantentzen deuz, baina beste girotxe bat, egaz da erdiaro Japona herrien. Orduen, modelo barriñe dire, baina beste nortasun badekie eta alako guzatzuk, ez? Antzera mantentzen dene, baina, bueno. Nahiko kritika honak ikudiz betidanik salien artien, baina inardien ez taldu inoz mende baldera, lehenengo biderra da jolastuelko dugune amentxe. Orduan gogo askotxu. Hau estreneko da 21 PC, PlayStation kontsolatan eta Xbox kontsolatan.
izena aldatzearen arrazoia eman zuten? Nik entzune ban ez izan zen, Yakuza bera, azkenean izan da Bai, mafia bai. bat, ez? Etzala, osea, horri ematea bomboa, Hori eta da. ere konpainia viajakoela gustatzen. Hori da, Orduan berez, ez- Japonian ez da Yakuza etxu inoz, Ryuga gotoku deitzen da, gudabela esan Like a Dragon, eta orduen jasan dabe hori zebera. Olantxe geratuko da, da listo. Vale. Bai, hori itxurian izan zen, estatu batuetan saltzeko izan jugada bat, ez? Hasieran. Buruz nabile, Bai, baina... nik uste uste bai, dut garai izan zen. hartan, lehenengo joku urte zirenien, Yakuzan filmiek eta nahiko modan egote ziren, da horren erakartzeko asmoaz, apurtxu bet. Vale. Urrengoa, komenteko dugune, ez da joku bet, gaiu da, pasan hastien komente gentunez, PlayStation VR2, hau otxaiako gota bizen helduko da PlayStation post kontsolatarako, eta beregaz batera, hainbat joku helduko dire bai, ez? Horizon Call of the Mountain, Resident Evil pilatzen VR bertsinoa, eta Gran Turismo 7 VR bertsinoa, gero gehiago dozu bai, baina honi dire, holan, esanguratsuenak. Horizon Call of the Mountain ez da, zera, bate espreski egin da? Bai, eta oso itxuron honeko ganera. Ez que hori esaten nahi dut, nire ustez, bihurtzen dienak, bale, guai, bueno, gero badare kasu batzuk ez, justo aurreko hastian komentau ingana, jode, zela da, bullet time irtetzu gat. Super hot. Super hot. Super hoten kasuan bai oso ondo geratzen dela, baina bestela ez, nire ustez, apropos VR-erako egiten dienak beti dauke plus bat. Claro, zalantzari parik. Eta lan dabe, hori izan dabe bai, eskertzen dire, originalak ondo moldatu du badauzen VR-erako, adibidez Resident Evilen da Gran Turismoen kasu hori izango dela uste hot nik. Asko gozatzeko izango da, ez, VR-en be bai. Egia kotxien jokua beti oso ondo funtzionatzen da. Bai, eta erakutsi zen bidizioa Gran Turismo 7ak pasaba dire VR-en, oso ondo jau. Ez da gitzena mugaren bat edo beste badekon, alan dabe. Uste esan zutela ez, dala jolas osoa dan bezala VR-en. De hecho, entzun dut, jolasa ein handi batean pentsatu zela VR-era begira. Itxo, orduan ditzen, jode, oso ondo. Tope, bai. Presioa pixka... Berotuta. Presioa pixka garestia da, 600 euro, baina bueno. Bai. Hori gehi kontxoli, Momentuz ez da gehitziko asko nire ustez, Azkenean hemen gare denbora guztian txipen asuntuakin. Bueno, baina txipena ja pixka destabilizatu. Estabilizatu da, baina sektore batzuk oso ikututa geratu dira, Kotxeenak ez da rekuperatzen. Bueno, kotxean arazoa garra hori ez da, Egia da, egia da, ordenagailuetan bai asko igartzen hasi dela, ja. Eta txartel grafikoetan be bai, eta bueno, hobeto diala asuntua, baina, hostia. Iau, irurte dara, iago, Komente barek itxi dugu, baina txateien kogoratu desku gaztezkek. Atomic Heart estreneko dabe bai, eta urtepillo bat garapen indaroan joku oso interesgarri bet, olako... Lehen pertsonako, ikusten hori zala, olako immersive sim bat, baina ustetak zinezko joku izango dela besteri parik. Eta oso itxurona deko, da otxaiako gota batien estrenetan da. Niko daukatze gaina Game Passean dagota, ustet. Bitxu, hori iztu jakin. Porotako goak, hori be polemika txuki deu, Ukrainako da Rusiako garatzaile ikustu rusa ditzela, eta egon da horri hori mate da beste, baina itxurona deko berez jokuek eta ia zelen urtetan da. Eta gara igual, horren hostien... azkena aipatzeko, Kerbal Space Program, hor, gustatzen zaida jolaz hori. Otsaiako talauan aterakoa, Early Access moduan. Esan dute, aziran espaziuntzetako pieza asko faltako diala, baina, bueno, prezio murriztu batean ateratzen maute, bueno, gutxinez hori irabazten dezuna, ez? Aurreztea pixkat, eta gutxinez zerbait eukitzea, ze urte bastante izango dira lehengo atera zenetik. Bai, gainera, nahiko poliki, bueno, ez dakit, jolastu da benantzat asko lehengora, igual ez, baina bestela, azteko nire ustez patxadas joateko joku. Bestela bai, ez nik uste, olako joku baten, juti edukizek etxen apurka-apurka eskertu da nahitzen duzule, ez? Bai. Ze, klaro, azkenien azte zara aldozu zen geuzak, aldozu zen zu espazo entzize da joan, baina gauzak gehitzen doazela aukera handik izan zuz, edo askatasun gehiago deko orduen eskertzen da hemen. Igual beste joku batzetan bai eneban hartungo early access bat, arbide goiztiarra bat ez, ze dinezu, ez da jolastuko holan, eta gero beste eduki apurtxu eta eskizau barriro segidu. Baina Kerbalen, ikustu baietz, ondo sartzen jakola. Bueno, beti dauka mod komunitateak gauza pila bat iteituna, hortaz. Esan nahi, DLC-an zaire egon gabe egon zaitezkela. Ze bagizu, modekin
jokoan eduki bikoitza eukiko zula. Oso ondo. Ganera, esan dabe bai, ez? Early accessetik ja komunidadiegaz gu dabela hartu bemon hori Bai. dukin, eta suposatze torti bai modan sorkuntzari egongo gara lotut, Ez que tontakeri da, mod komunitatea eta komunitatea atzean uste. Emate izu bai. eduki pila bat, jokoan bizitza pila bat luzatzen du, eta salmentak askotan espero dituzuna baino denbora gehiagotan eukitze dituzu hortaz. Ba, ondo pentsatzen baldin bajatu, ja denboraz kanpo geratuko ganez. Ze pentsatzen gatu, komentatzen baldin badugu, batez be hemen Twitchekuak entzuteko, Steam Next Festeko demuei buruz, bentsat, nahi baduzu tituluak bota, lander daukasuna prestatuta, ero zerbait, zehatza ero komentatzea. Esaten dut, ja, bestela, datorrena, hori, ja, irratsaioan hau ez da sartuko, pentsatzen dut, esaten abien guzti hau, eta ja egongo da peskanpo, zuke ondo ipingi dozun bezala, baina iguale, entzuten darenak, ero ikusten dabena YouTubeen edo, claro, YouTubeen ezingo da ikusi, baina Twitchen remisioa bai, ez? Hori bai. Orduan neba dozuen, harin komenteko. Nahi dozuna, tituluak, ero hori da. Bai, ados. Beste bai sartuko gara, ez eskarabiliko karetakaz eta alakoakaz, da listo, eurera goaz. Gero bukarakoa ekin dugu, ez? Hori da. Vale. Ados, hori ze, ez? Aurreko saioan epatu kendu moduren, Steam Next Fest jaialdize ja abian da, astelenin hasi izan eta astebete erango du, ez? Besterik barik. Orduen, dana dala be, Twitcheko entzulioek amengoak jarratxuko dabe, baina FMien be ja maitzute gongo zan. Orduen, igual ez teukin horren beste zentzurik, ez? Betiko moduen joku txikizek eta interesgarrizek ezagutzeko modu ederra da, ez? Hainbatetan aipatu dugu ja ekiminak zelan funtzionetan daben, besterik barik, demoan jaialdi bada, 100 demo dauz, eta probetako aukeri dekozu. Apurbet kometekotaz, jolastu dotezen artien, interesgarri zenak, edo apurbet, gezin detxu doztienak, ez? Lehenko eta bindekogu Estudio Valentziar baten jokue, Estudio Valentziarak bidireta. Nook Fist eta Chibig Studioanak dire, joku editzen da Mika and the Witches Mountain. Nik jarretzen eban honen garapenaz, aziketatik pila dituzte da olako Wind Wakerren eta Hatting Timeen arteko lako nastetxuet. Baina, oinarrize da guztiz, zorginaren posta zerbitzua izena gaztopeote euskeraz, ez dut euskeratute dagoenik. Berez da Kiki's Delivery Service edo Nikki la Aprendiz de Bruja, hau da Studio Ghiblin filme bat. Eta oinarrize hori da, zuzara zorgin bet zure erratzagaz, eta bihorrezune da posta zerbitzu edeko zu, ez? Orduen, misioak engarretan dutxu ez, eta zu gauzak erun biduzuz leku batzetik bestera. Oso joku lasaize da, ez teko besterik, demoan metxetik ikusi dugune gaitxik, bueltak azabiz, jentik berbetan, ez giro honien, misioak bukatzeko bestut nungo zailtasun ditopeu. Asko jota mapiatara ikusi nun dauen pertsoni eta araruan erratzagaz, igual batzutan kontuzuki bizu ez, paketiek izartzeko kolpe askorik eta alakoak, baina orokorrien tranquil jolasteko, atal estetiko ederragaz, hori komentu dutenaz, Celseid norregaz, Wind Waker egatzen dugu gora, argiztapenagaz be, remasterran antxasko deko. Eta nire nahiko txo guztiate, demoa oso simpli da, azteko eduki askorik, baina gero ikusten da ez, gauza pila dekizela, eta nahiko interesgarritzen dala, ez da, bai. Baina Ghibliko anime estetiko txukun hori eskertzen da, ez da, oso politxa. Gero lan jolastu dutezen beste batzuk itzen dire Nine Souls, honetara aspaldi jolastu neban, baina da olako bide Metroidvania bat, ez dago moten, baina gero nahiko violentotxu da, gore nahiko txudeko. Parrisek eta holan garrantzi handizedeki, orduen Hollow Knight, Sekiro eta Katana Zero lan aipatzen da bezez, garatzaiek, dizela Red Candle Gamesekoak, honek Devotion bihurrizko jokuen bien inurte batzuk. Nahiko txu guztiate, itxuro oso deko, demoan ezin da askori jolastu, baina historizekor nahiko interesanti emoten dugu. Alan dabe, komentatzen dabe, laster kaleratuko dabela, ez dut uste, zehoin gitxien bien crowdfunding kampainatxue. Eta besterik parik, nahi duzuen moduen, azkenengoa komentiko neba duzuen, edo bertan izan dugu. Ez igual beste biak komentatu asukar eta... Komentau, bai, ondo, sabizen bezala, nire gaitik. Beste bat asko guztiatena, pilo harritxu duzte, eta ez tojet ezagutzen izen, baina, bueno, egon da Epic Games Storen sarbide goiztiarren ja denporatxue. Detzen da Phantom Brigade, eta da olako XCOM moduko estrategia joku bet,
nun dekogu robot erraldo izen talde moduko bat, ez? XCOM moduen, dekogu eskuadroitxue, hau aldugu personalizatu ez, kolore desberdinek jarri, arma desberdinek, horreko hobetzen goaz, alako guzatxuek, ez? Interesante dire borrokak, ze dire txandakako borrokak, baina robota deki olako aurreikuspen sistema moduko bat, horren aldezu ikusi txara mugimenduek zeintzuk izango ditzen, eta horren arire zuk zuriek planifikitzen duzuz, ez? Azkenean funtzioetan dugu olako bideo editore bat izango gasa moduen, deko zure denbora lerroa, ez? Eta hor kokatzen duzu. Metikona, mobidu ingo da nire robota. Urrengo tartien, tiro ingo dugu. Edo mobitzen jarraitzuko dugu, edo eskutu ingo da, ez? Eta hor duen, zoa zeitzen olako aurreikuspen moduko bat, robotanakaz, eta gero etxen duzune da hori exekutatu. Motetxazu, eta haure bakarrik azten nire mobitzen, zuken duzune agindu horrekaz, eta dana betetzen doaz. Baina robotak oso berezitzu da. aurreikusten duna gero bete egiten da? Bai, alan dabe, hori eurek altxue tiro ez da, etxaizek, eta zure robota hile edo lo que sea, eta hor bai aurreikuspen nahiak gelditzu itzen da. Baina bestela bai, zuk ikusten duzun dana, zaganera, jokue errendimendu aldetik nahiko eskaztoa, nik uste horregaitzi dela, ze denbora lerroa zu mobidu, eta ikusten zoaz, ez? Danak ingo da den movimendu, etxaize be bai, hor nolako holograma moduko ikusten zoaz, eta horren arire gidatzen, ez? Nahiko berezi irudiote dut ez, dut ikusi inosolako jokurik, eta itxura oso oso nadeko. Alan dabe komente dutena, errendimendu aldetik asko eskatzen dut, nire hortena gailuen mobidu ezin iziotei, eta aztimintekan 20 FPS-etara, hola, konsesarri bilida. Demoak ere badira, beraz. Demoa da bai hori egize da, igual gero joku oso bat ezberdin da, baina, karo, egon da sarbide goiztiaren oinpi batetik, apurete errara da, ez? Hau ganera jaztenetan da, 8:28, Steamen eta Epiken, orduen interesabadeko zuen, jentiek oso gauza hona dinoz, demoa nahiko politxo da, baina erli aztetzan ebil dizenak dino oso ondo dagoela, así que ordeko zu beste bat. Eta bukatzeko, joku tonto gasa maitxuko dut. Hau detzen da Slope Crashers, bale? Da Mario Kart eta Snowboard Kidsen arteko naztetxu bet. Bueno, Snowboard Kids berez bada Mario Kart bat, baina holako arkade lasterketa joku bet, ez? Dire animalizek Snowboard ganien, edo sartagin gainien, hor dependezuk zelan aukeratzen dozu zen. Eta besti bai, lasterketak objetuekaz, trikimailuekin aldirez bebai, gero airien parapentie edo zen momentu den atateko aukeri dikozu. Nahiko diverti garzin jate, ez teko lan sakontasun handirik, baina hori hobetzen doa zen, ez? Alan dabe, PC nik uste dut falta motan ditzela olako arcade racer modukoak, orduen, merezi du probetine bat zuen. Atal grafiko hori bai, nahiko itxusize da, kogoratu uste asko Unreal Engineko olako proiektu hasi berrizek, ez? Ez dakit, edurre edo personezek edo. Baina, barra batxo botatik ondo dago, online edeko ganera, eta orduen, horregaz bakarrik merezi du probetine. Apuntatuta gatzen dira. Ni betiko esela, Lander, ikistonetako gua danetara jolazteko. Eta astirik ez. Horretarako doz ondo demoak, azkenien, ez? Hartzeko apurtxuet eta gero jaingo zu kriba hori, baina horretarako ondo doz. Ez ondo. Zela dago, gero asko okupatzen da eta instalatzeko eta ondo? Adibidez, Phantom Brigadeek pila okupetan dugu, ez dakitzen zen bat izen. Baina bestik ematen zunak ez, oso simple grafikoki, baina... Ikusten da, Phantom Brigadeek zeukane realismo komentetako beste bat, baina horren gitzi ulertuot, horren itxura hona daiko, baina gero horren gitzi ulertuot, deitzen da Dark and Darker, hau zuri guzteko. Bai, nik ezautzen dut hori. Da, Dark and Dungeons eta nahaztutat Escape from Tarkov. Bi horiek. Ez dezu lertzen azketa hori nola da, baina... Komentatu hau ginoan. Oso ondo da. Igual urrengo baterako karriko dugu hori. De hecho, erostegotan nago. Ez dut oso ondo... Partida para jolaztutaz, baina enan luertzen joku orduen kapan itxedo badazpadan, ze... Una coincidencia exacta censurada basándose en tus preferencias. Steam, please. Hostia, daukaten nik hemen. Aurreko batean iguala. Arreko urrengo baterako txiko dugu, ze tamien hau guztuko datu, Vale. Eko bereziza, petzen dagoen RPG geisha izango zalda, baina ez gero Battle Royale, lor, apurruet, ez dakit, raro. Hori da Battle Royale, bueno, ez que da, Tarkov nahaztuta Dungeons and Dragons ekin. Ez que ezin da bestela esplikatu. Horren baterako izan dugu orduan, eta emongo txago apurreza kontasunien. Bai. Oso ondo. Bueno. Besteri barik, orduan. Ia, damean, hau zuka maitxu bizu.
Ez, bueno. Sí, honekin. Hola, bukarara gehiagoga, eta eskerrik asko, batez be, bueno, Lander Ruiz, kristonetako gidoia indau, eta ezin izan dago dana kontatu. Mila esker Lander. Eta eskerrik asko aritzi be bai, ze gaur tekniko lanak egin behar izan ditzu, ez du komenta basieran. Baina oso zaila da. Tekniko eta islari izatea aldi berian, zaila da. Eskerrik asko. Ez horretik. Bueno, ba, ondo pasa eta datorren astera arte. Bale, ba. Hori zera, datorren astik Bai, gauz. jo. Ondo bili.